Bai, itarri aurrera. Behar du beti horrituta, egun da saltima mina, benetan egun zamina, oiko zeru. Arrazoi bat baina goiago kalean egoteko, eta jarraituko dugula ziur, Eta gero, promesa gutxiago eta baliabide gehiago, bale? Arratsaldeon guztioi, eta kuota semipoetiko batekin hasiko naiz. Milaka tanta erori dira egun hauetan, eta hala ere, milaka zutitu gara gaur Donostian eta gainontzeko herrialdeetan. Milaka tantei esker, mila esker, osasun eskubidea berriro ere aldarrikatzeko manifestaziora bertaratu zareten guztioi. Hau patzue! Eguzkia izan dugu opari. Eskerrik asko, berriro Donostiara hurbiltzeagatik. Osasuna oinarrizko eskubide bat da, eta soilik osasun sistema publiko, sendo, unibertsal, doako eta kalitatezko baten bidez bermatu daiteke. Lehen mailako arretan murrizketak eta azpifinantziazioa, langile falta, lankargak eta prekarietatea, medikurik gabeko osasun zentroak, beste udalerri batzuetara joan behar izatea hartatuak izateko, larrialdiak kolapsatuta egotea eta pazienteak korridoretan hartatzea, osasun publikoaren desmantelamendu eta privatizazio estrategia orokortu baten parte dira, aseguru eta klinika pribatuen mesedetan zerbitzu publikoaren kalitatea hondatzen duena. Alberto Martínez osasun sailburuak bere aurreko kargudunek egin zuten modu berean, marketing kanpaina intentsiboa garatzen ari da errealitatea manipulatzen duten datuak eskainiz, herritarrak nahastu eta desmobilizatzeko helburuarekin. Duela hilabete gutxi batzuk, mediku profesional faltaren aitzakiarekin, itxarron zerrendak ez zirela pandemia aurreko zifretara iritsiko adierazi zuen. 2028 urtera arte, arazoa handitu egingo zela, eta 2035 arte ez zela berreskuratuko. Orain ordea, familia medikuntzan eta arreta espezializatuan nabarmen murriztu dituela dio. Bere baieztapenak sostengatzen dituzten datu zehatzik eman gabe. Nola da posible profesional gutxiagorekin itxaron zerrendak murriztea? Murrizketarik ez! Murrizketarik ez! Murrizketarik ez! Murrizketarik ez! Errealitatea aldiz bestelakoa da. Oraindik ere urrun gaude pandemia aurreko zifretatik. Arreta espezializatuan 19 hilabete baino gehiagoko itxaron zerrendak. Familia medikuntzan aste oso bat. Medikuen agenden handitzeak, lankargak handitu eta arreta demorak murriztea dakar. Zaintzen gaituztenon prekarietatea eta baja kopuruak handituz eta ondorioz, arretaren kalitatea eta osasun sistemaren egoera orokorra okertuz. Sailburu jauna, ez egin tramparik, eman datu errealak eta batez ere, gardentasun ariketa bat eginez, itxaron zerrenden kontrol publikoa ahalbidetu. Gaur egun, kudeatzeen nahi eran manipulatuak daude eta. Era berean, klinika pribatuetara egineko desbideratzea 75%an murriztu duela dio. Berriro ere, hori frogatzen duten daturik eman gabe. Hori egia izango balitz, murrizketa hori aurrekontuetan isatu beharko litzateke. Baina ez, 2024 eta 2025ko aurrekontuetan klinika pribatuetara bideratutako partidak handitu egin dira. Beste behin, diru publikoaren 100 milioi enpresa pribatuetara joango dira.
eta ez da kasualitatea. Osasun saileko eta Osakidetzako goi kargudunak bertan kokatzen baitira. Ate bilakanietan ez, hor ez dago murrizketarik. Ez euskal osasun itunak, ez marketing estrategia gisa ateratako neurri eta iragarkiek. Ez dituzte krisi honetara eraman gaituzten arrazoia jorratzen. Ez dituzte arazo estrukturalak identifikatzen. Ke burbuiak besterik ez dira, aspalditik datorren privatizazio ibilbidea ezkutatzeko. Gotzone Sagardui aurreko sailburuak, hilabete gutxi batzuen ondoren klinika pribatu bateko zuzendari mediku bihurtu denak, harek iragarritako planak bere horreitan jarraitzen dute. Eta horregatik, inoiz baino beharrezkoagoa da presio soziala mantentzea, eta erantzule politiko, sindikal eta sozialei beharrezkoak diren aldaketa estrukturalei ekin diezaioten eskatzea, ipuin eta aldaketa estetikoak alde batera utziz. Privatizazio ibilbidearekin amaitu, eta dagoeneko privatizatu diren zero eta hobeto inbertitzea, lehen mailako arreta lehenetsiz. Eredu aldaketa bat ere eskatzen dugu, prebentziora eta osasunaren sustapenera bideratua. Exigitzen dugu ere, lehen mailako arreta sendoa, gertukoa eta jarraitua, aurrez aurreko kontsultekin, gomendatutako kupoekin, eta kalitatezko arreta bermatzeko nahikoa denbora duten kontsultekin. Itxaron zerrendak murriztea exigitzen dugu, baina esparru publikoaren baitan, hau da, aparteko ordutegietara eta osasun pribatuaren negoziora, euro bakar bat ere bideratu gabe, eta plantilla nahikoa, egonkorra eta ez prekarizatua bermatuz. Strukturaretarako benetako konponbideak baizik. Gora kalitatezko, doako eta guztiontzako osasun sistema publikoa! Azkenik, bukatzeko, eskerrak eman nahi dizkiegu osasun publikoaren defentsan lanean dauden plataforma eta herritar guztiei, gizarte erakundei, sindikatuei, auzo elkarteei, mugimendu feministari eta pentsiodunen mugimenduari. Eta manifestazio hauek babestu dituzuen elkarte kolektibo eta herritar guztiei ere. Hau pazuek! Eskerrik asko eta hori, lortuko dugu! Oholtza honetan nahola, aprobetxatu nahiko nuke ere titulo partikularrean, eta bitan zatitu nahi eta Iruñara joan ezin izan garenon partez, besarkada estu bat bidaltzeko Aroztegiako lagun eta auziperatuei. Gure osasun publikoa defendatzeko lanean eta mobilizatzen jarraituko dugu. Eskerrik asko, urrengo arte, eskerrik asko.